ongi etorri denoi, gure bertso saio hontara, bale? Gogoratu, ez gehala bertsolarik, baina gure helburua dela gaur, hemen ondo pasatzea, elkarrekin kursoan zehar ikasi deuna frogan jartzea, par batzuk ingo ditugu, ondo pasatzen saiatuko gea, edozein zalantza eta galdetu, bale? Eta besterik gabe hasi ingo gea. Bale, lehenengo ariketaren izena, puntu erantzuna izango da, bai? Puntu erantzunak egiteko, nik berei puntuak banatuko dizkiet, eta puntu horiek erantzun beharko dituzte, denbora pixka bat hartuta, prest daukatenean hurbilduko dira mikrofonora. Gure animalia dabil mendietan, egal gogorrak ditu bere bizkarretan, asmatu nahi baduzu dabiltze janketan, belodak iten ditu behiaren kaketan. Venga, estribilloa beste egun baterako utziko dugu. Ze ote zan. Talde berikoik ez, mesedez. Venga, zer zan? Ez, armiarrak ez dauka egalik. Euliak egala ditu baino ez dia egal gogorrak. Kakalar da oso ondo, bale bat, txalo bero bat. Eta hau izango da egingo dugun lehen ariketa. Puntu erantzunak izango dira. Honek esan nahi du. Nik beraiei, aizue, laguntzeko gaude, publikoa ere oso garrantzitsua. Nik beraiei lehenengo puntu bat emango diet. Beraiek puntu hori erantzun beharko dute, kopla bat izango da, eta puntu erantzuna daukatenean mikrofonora hurbilduko dira eta puntuaren erantzuna kantatuko dute. Bai? Orduan, orain arte, etxetikan ekarritako bertsoak kantatu dituzte, baina hemendikan aurrea sortzen hasi beharko dute bereen bertsoak. Gaur erantzun beharreko puntuak bi gai desberdini buruzko puntuak dira. Batzuk eskolari buruzkoak dira. Eskolako bizitza, eskolako egiten dian jarduerak, beste batzuk berriz kirolei buruzkoak, kirol desberdinak. Adibide bat egingo dizuet, atzekoek ere uler dezaten zer egin beharko duten. Begira, puntua da, doinua izango da, baldarraren doinua, bai? La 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 eta erantzuna la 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 oso ondo. Hortaz, adibidez niri tokatu zaidan puntua. Batzuk dute burua baloi formakoa. Eta nik erantzuna pentsatu beharko, Eta nik pentsatuko nuken erantzuna izango litzake. Baina denek ez dute nik bezalakoa. Bai? Oso ondo, txalo egingo luke publikoak. Adi. Entzutean gelara sartzeko txirriña. Eta niri ematen dit, belarriko mina. Oso ondo! Korrika hasi eta ez gara nekatzen. 20 metro eginda ez dugu bukatzen. Txalo bero bat! Oso ondo. Adi. Izan matematika edo ingelesa. Bietarako dunik handia pereza. Oso ondo. Txalo bat. Honemen zure bigarren puntua, gaurko bigarren puntua. Irabaztea ez da garrantzitsuena. Baina nik galtzen badut eukitzen dut pena. Oso ondo, txalo bat. Garki.
Ikasketetan ondo moldatzen altzara. Bai, baina batzuetan egiten naiz traba. Ondo! Hona hemen zure puntua. Izerdiak kentzeko azkar joan dutxara. Bestela izerditan gu egongo gara. Oso ondo, txalo bat. Ez da ez ugaztuna, ez obiparoa, arrautza jartzen ditu gizonak orkoa, mokoa dauka eta ere bai izangoa, erantzuna orain da igarritakoa. Bai. Gauean ibiltzen da bai bera eiztari, arratoiei begira denei zelatari, bildurra ematen digu gauean den hori, uka ibiltzen da bera bakarlari. Orain, egin beharreko ariketa zein dan azalduko dizuet. Oinak emanda bertso bat osatu beharko dute. Oinak zer dian badakigu, ezta? Bai, ezta? Orduan, banatuko dizkiet oinak, prestatuko dituzte bertsoak, eta lehen bezala hurbilduko dira eta kantatuko dute, bale? Ea ba, doinua izango da ama begirazazu, bale? Lara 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 la lara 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 la lara lara lara. Kartera eta atera. Kartera eta atera. Amazu badakizu non dago kartera, txutxeak erosteko behar dut atera. Ondo, trailaralai behar dut atera, trailaralai behar dut atera. Oso ondo, txalo beroa. Zure oinak kopla osatzeko, honako bedia. Lotxa eta bihotza. Lotxa eta bihotza. Plazara ateratzeak ematen dit lotxa, azkar mugitzen daukat barruan bihotza. Trailaralai barruan bihotza, trailaralai barruan bihotza. Oso ondo. Entrenamentua eta talentua. Gaur arratsaldean dut entrenamendua, naiz eta ez dut uste dudan talentua. Ona, trailaralai dudan talentua, trailaralai dudan talentua. Txalo bero bat. Hau edia zure oinak, ingelesa eta pereza. Ingelesa eta pereza. Ezait bate gustatzen gure ingelesa, horregatik handakat kristonen pereza. Trailaralai kristonen pereza, trailaralai kristonen pereza. Lauki zuzenan forma du gure lagunak, erezago dituzu zure erantzunak. Ez dira normalean objektu astunak, eragiketa danak ditu ezagunak. Zeintzan objektua edo zeintzan gauza? A ber? Kalkulagailua zan? Oso ondo, zorionak, asmatu zu. Galderak, printzipioz, banaka egiten badakizue, bale? Galderak izango dira bat gehi bat hiru alda da gure galdera. Tanik erantzungo dut konfunditu zera, bale? Bai? Orduan, mikrofono hau, pasako ez eskuz zuen artean, kontuz, bale? Eskurik esku zuen artean. Galdera pentsatuta daukanak eskua altxa, eta galdera egin duenak pentsatuta daukanari eraman mikrofonoa lehenbailen, hola, azkarrago funtzionatuko du, eta igual beste bat egiteko denbora emango dugu. Kusiko dugu. Zein da gara egingo galdera prest? Venga.
Zure pertsonai hori, zure pertsonai hori erreala alda. Ez joan behar genuke guk ipuñetara. Pasa beste norbeti. Bai, zuk dakazu prest? Esku altxa, eskatu mikrofonoa, beldurri gabe. Zure pertsonai hori oso zarra da. Pertsonaia eta ni iragana gara. Saiatu aldarekin ez bukatzen denak. Zure pertsonai hori mutila alda. Ez nuke beiratu nahi generoetara. Kontutan euki alda hori hankamotza dala, orduan saiatu bukaera aldatzen, beste nola baita, a ber. Zure pertsonai horrek munduan famaldu. Euskal Herrin bakarrik ez zaigu azaldu. Bueno. Zaila jarriko dut, ez? Erresa jarriko dut, zaila? Erresa. Piskat zaila. Ez, erresa. Venga, galdetu. Zain nago hemen. Besteok pentsatu ezakezu bitartean, Zure pertsonai hori urazpikoan da. Lurrerako prest dauka oineta sorbalda. Lurrean bizia. Eske aldarekin rimak oso zaila, ja? A ber, prest daukagunean eskatuko diogun mikrofonoa, bai? Bitartean besteok pentsatu, hori da. Zesan dut? Venga, Zure pertsonai hori ileal dauka. bere bizarra dugu aurpegian mauka. Zure pertsonai hori ile txuri alda. Nik dakitela behintzat egin zuen galdu. Bursoia. Bueno, sei galdera egiten. Zure pertsonai hori terripasko aldu. Segun zer jaten duen eiten da azaldu. Ez da ezaguna tripa handia aukitzagatik. Venga, galderak. Zure pertsonai horrek begi bat aldauka. Bai. Orain esandakoa ezingo dut uka. Jazta, badakigu zein dan. Esan bere izena. Ez, kobla batean. Mikrofonoari. Alda bukatu gabe. Tartalo bukatu ezakezu. Zure pertsonai hori tartalo deitzen da. Asmatu dezu eta eseri hor benga. Ondo. Gauzatxo bat. Adibidez, esaten badiate galtza motzak alditu gaur zure aukerak. Eta nik esate bai arrazoi motzak ditu berak. Galtza motzak dituna, zer egingo da? Zuti geratu, ezta? Bai, galtza motzak ditu esate bat. Galtza luzeak dituna eseriko da, ezta? Irabazten du, inork ez, irabazten du
Hau da, jolas bat, ez da irabazteko jolas bat. Irabazten dezue, zuek oso ondo egiten badezue bertxotan. Zure pertsonai hori mutila alda. Doinua, zure pertsonai hori... Saiatu aldarekin ez bukatzen. Egin galdera berriro. Zure pertsonai hori mutilatzen alda. Ez naiz jarriko beira generoetara. Beste galdera batzuk egin. Venga, galdera prest daukanak, erantzun. Zure pertsonai hori hile luze aldu. Ez lehen balin bazeukan egin zuen galdu. Norberak erabaki dezala bere hilearen luzera. Enaiz sartuko ni aukeraketa horietan. Zuek ikusiko zuen. Egin hurrengo galdera, mesedez. Zure pertsonai hori begia beltza ditu. Begi beltza ditu. Ez naiz hain gertutikan begira gelditu. Ez dakit. Zure pertsonai hori jertze aldu. Jertxerik gabeko bat nahi nuke azaldu. Jantzita, jertxerik ez da, jertxea jantzita ez dauka. Zure pertsonai hori futbolekoz dator. Ez dago futbolez eser dadila hor. Haupa ekipo, ondo ari ga. Venga, galderak. Zure pertsonai horrek praka motzak ditu. Ez luzeekin dator bauneiko meritu. Zu eseri, zure lana da esertzea, ez? Konklusiotara iristea orain. Ez? Justu begiratu diozue zeukan berezitasunari. Baina bueno. Ea ba. Zure pertsonai hori beltzez jantzita. Berdea eta grisa dut askoz nahiago. Zure pertsonai hori Julen Martin alda. Bai bera oraindik zutik dago jada. Honeaino gure gaurko bertso saioa, bai? Honeaino nerekin eukizuen denboraldia ikasten bertxotan. Hemendikan aurrera, LH6-ra jungo zate, hortaz bertsolaritza jarraitzekotan bertso eskolara gonbidatuta zabete, astelenetan juntatzea. Eta hauxe dana, eskerrik asko, txalo bero bat zuei bertsolari bezala. Beste txalo bero bat zuei entzule bezala, oso ondo entzeate, entzule bezala. Eta holaxe, eskerrik asko, bale? Hurrengo arte.